Errezitalarien saioa Gabon afariaz hasiko dugu. Horrelaxe deitzen da, jarraian entzungo dugun Eusebio Azkueren lehen olerkia. Olerki honen bitartez, Azkuek Gabon afaria deskribatzen digu. Horretarako, errima duten bi lerroko dozena bat ahapaldi erabiltzen ditu. Lerroak luzeak dira, 18 silabakoak gehienak. Azkuek bere garaian Gabon afaria nola ospatzen zuten adierazten digu. Entzun arretaz, ea badaukan zerrikusirik zuek ospatzen duzuen Gabon afariarekin. Gabon eguna da, egun laburra erlojuetan bakarrik. Ez dut edukitzen iluntzerako belaunbietan indarrik. Neure Maria dabil, goizetik, intxaur saltsa gaietan. Inork ez du nahi subil ondoan egun guztian berbetan. Zazpi eta erdiak eman ditu etxeko erloju txikerrak. Jezartzen gara guztiok mahaian, jaunari emateko eskerrak. Zatitzen dut ogi biguna eta lehenengo koskorra, sendotzeko da amurraturik dagoen txakurradurra. Lehenengo dator olio aza, ondo egosi eta bigunik. Ez dago zeian aza eta lore berekideko lagunik. Izan dugun lez, jaunari eskerrak etxean ugari mahatsa, betor txakolin pitxarkada eta haren urrengo legatza. Ekartza zutxo min, goiko apaletik txetxu bateko edalontzia. Gabon dugu gaur, etxeko Andrea, eutxi lehenengo zurruta. Legatza dago gozoa, baina ez dut ikusten ardorik. Ez da euskaldunik egin dionik herri osarri bira horik. Ekarrezazu kontze, subil ondotik maira bakala osaltzea. Jan sendo neure maiteak, errukia da galtzea. Urra Maria, urra guztiok, hau da intxaur saltzea gozoa. Urte guztian ez dunik eduki gaur baizen pozik gogoa. Baita egin digu geure Mariak kafea lapiko baten. Hau da, edari gogorra barik ez dena gogoz edaten. Eskadezagun neure maiteak oheragoa zen baino lehen, batu gaitzala jaungoiko jaunak betiko zeruan. Amen.